Potoloak hola ikusita ez, baina azken batean helburua zen astero film bat euskaraz egotea, areto komertzialetan gutxienez. Eta hori ez da bete. Asko ematen du, eskola orduetakoa ondo joan da, baina gu hasi ginen bikoizten, badakizu ez. Euskal telebista bat sortu behar zela, autonomia bakoitzak telebista bat edukiko zula eta bere hizkuntzan. Orduan euskal telebista bat sortzeko behar batzuk sortu ziren, eta da aurkezleak, kazetariak eta bikoizleak, pelikula guztiak eta dena bikoiztu egin behar zen. Eta ikasi genduen bikoizen, eta hasi ginen bikoizketa enpresatan eta lanean bikoizten. Bikoizten genduen telebistarako eta baita ere bideok eta pelikulak bideo formatuan. Eta zine aretotatik pasatzen ginen, eta zine euskaraz areto komertzialetan zergatik ez dago. Eta zine areto komertzialak zer daude debekatuta o euskararen txato ze gertatzen da hemen. Eta beti galdera hori zegoen buruan bueltaka ez. Eta ordurako guraso batzuk, lagunak, esaten ziguten, gure umea zinea juten da gazteleraz ikusten du pelikula, gero ikastetxea jun eta lanak, eskolako lanak euskaraz. Eta zen, baina hori ume baten buruan ze sortu behar zaio ez, euskaraz zer dala. Etxean agian, eskolan behartuta, eta gauza politak zinearetoko gauzak eta hoi gazteleraz. Eta orduan euskaraz ez mailatan ikusiko du ez, eta zen hori aldatu beharra dago. Pelikulak ere euskaraz ikusi behar dituzte, gaztelaniaren maila berdinean jartzeko kakotxa artean, ze askoz ez gehiago zegoen gazteleraz euskaraz baino. Totalke 5 urte pasazien eskola orduetakoa egiten, eta oso ondo, gero eta aur gehiago, hasiera batean 5.000 aur izan genituen, aurrenengo ikasturte horretan. Eta irutu zitzaigun zugarria. 4 filmekin 5.000 ume, oain 1.000 uste izategiela gutxi gora bera ikasturte bakoitzen. Eta gustora. Eta orduan, esan, oain da garaia, ja demostratzea badaukagu pelikulak badakizkigula bikoizten euskarara, eta orain saltoa emateko areto komertzialetan normalkuntza, normaltasun osoz pelikula horiek ikusteko ez. Eta proiektu bat egin nuen. Parlamentura aurkeztu genuen proiektu hori, oso sakonduta, oso sendotuta eta gaina esperientzia 5 urtekoa bageneukan eta posible zan. Eta, aurkeztu genuen da, onartu zuten. Eta kultura sailera. Bialde zituen dure, deitu ziaten da, Marian, zure proiektua onartu duten, da, inporta zaizu beste batek egingo balu hau. Irizpidea da, nik beti esaten dut ez, nire umentzat, Euskal Herriko umentzat, egokienak, politenak, erakargarrienak, divertigarrienak izatea. Hasiera baten ikuskatzaileak geneuzkan, bat Suizan, gero beste neska bat Donostikoa baita ere, Jessica Postigo Los Angeles bizi dana, eta bere senarrak Warnerren lan egiten zuen. Eta horrela, bat hemendik, beste handik, eta hola pixka bat. Eta gero Izaskun Londresen zeola de, beak egintzen zituen horrelako kontaktua banatzaileekin, eta izugarrizko suertea izan genuen banatzaile bat, emakume txina bat ezagutzeekin. Eta dauka banatzaile, enpresa bat, izugarria, mundu osoko. Eta berak dauzka guri gustatzen zaizkikun pelikulak. 22-23 urte ditun neska o mutil batek gure pelikula bat ikusi zuen aurrenengo aldiz, areto komertzial batean. Ikusi beharria 3-4 urteko umeek aurrenengo aldiz guten direnak zine areto batea, eta ikusten dute horrelako telebista erraldoi batean marrazke bizidunak ez, baina marrazke bizidun polita gainera.
eta pantalla hondean, eta ikusi behar duzu beraien aurpegiak. Ezke da, aurkien ez dire ikusi ere egiten, baina hola, guai txabal-txabalina, eske aluzinatuta pelikulak ikusten. Eta bere lilura guzti hori eta gauz polit hori eskolatik enatea eta dena zinea horretu batea gunda. Hori dena euskaraz jasotzen dute, klar. Eta hori hor gehatu behar zaien nahi eta nahi ez. Ba hori, hasiera baten ez nula uste, ez da urte bete, 2 urte ere iraungo genuenik. Ze izan zen oztopoa. Eskerrak eman nahi dizkiet jende pila batei, baina jende pila batek hau bultzatu du irakasleek, ikastetxetako zuzendarik, baina nik gehien bat eskertuko nieke etxaiei, traba jartzen ez. Eta hori traba jartzen zuen bakoitzean, orduntxe ez edo ba aurrera. Eta aurrera, ze benetan jende asko zegoen etxitzeien abate interesatzen, hau aurrera gutea. Aurtengo Cannes Festivalera junitzen eta han topatu nun. Txinatar ekoizle edo banatzaile batekin zuzenean lan egiten dugun lehenengo aldia da eta egia esan nahiko urduri neon hasieran nola izango zen prozesu guztia, ez? Oso animazio polita da eta oso divertigarria, estereotipoak puskatzen ditu eta oso animazio kalitate izugarri ona duen animazio bat da. Webgune berriarekin lortu nahi duguna da sinpletasuna, oso gauzak oso argi ikus daitezen eta gehien erabiltzen dutenak ikastetxeak dira noski eta irakasleak eta guk nahi duguna da beraientzat oso tresna proposa izatea eta izango da askoz ere bisualagoa izango da, irudi gehiago izango ditu eta guk eskaintzen ditugun filmak ikusteko eta erraztasun gehiago izango duen tresna bat izango dela pentsatzen dugu.